Haurra zela gertaeren berri ematen omen zuen etxean, edo hori dio bere amak behintzat. Orain ordea, etxetik urrun bilatzen du zer kontatua. Duela 5-6 urte, ekialde hurbilak piztutako jakin-minak eraman zuen Palestinara arrasatearra. Egipto, Suedia, Paris, Italia, Tunisia zein Grezia. Prentsa, idatzia, irratia edo telebista. Edonondik edonola eman nahi digu txoko ezagun zein ez ezagunetan gertatzen denaren berri. Freelance da bera eta arrasatera, etxera, egindako bisitan geldialdia egin du gurean. Ana Irazabal, kaixo? Kaixo, zer moduz? Ondo dazu? Ondo. Oporretan beti ondo. Hori esan behar nizun, oporretan ez da, hemen harrapatu zaitugu horregatik. Hori da. Zu freelance zera? Bai. Ekialde hurbileko albisteak jasotzen ditugu askotan zure eskutik, baina baita bestelakoak ere, ez da? Bai. Nahi nuke kontatzen lehenik eta bain, zez berdintasun dago freelance eta korresponsalaren artean askotan akaso nahastu egiten ditugulako edo konta idazu? Bueno, freelance bat funtsean autonomo bada, ez? Beraz, zu zara zure enpresa, ez zaude babestuta, enpresa batengandik edo hedabide batengandik babestuta, orduan zure kabuzoaz. Horrek baditu abantailak eta desabantailak, abantailarik haien nagusiena da askatasun guztia daukazula nahi duzun tokira joateko nahi duzunean, eta gero, zuk nolabait aurkitu behar dituzu zure bezeroak, ez? Hedabidetara deitu, ikusi norekin lan egin nahi duzun, edo nor dagoen prest zure istorio bat erosteko, desabantaila da ez egonkortasuna. Eta askotan zure bakarrik zaudela, zure kabuz ibili behar duzula, eta hori, pixka bat kostatzen dela, ez? Gero badaude, guk esaten dugun freelance faltsu horiek, ez? Freelanceak direla, baina gero beti hedabide berdinentzako lan egiten dute. Eta hor, kazetariaren eta hedabidearen artean noizean behin egoten dira akordio batzuk. Negozen atzera egitera, nola murgiltzen zera honetan guztian? Okerrez banago, historia ikasi zenuen, ikusentzunezkoak ikasi zenituen, nola hasten zaizu eta gero jakin min hori edo nondik handatorkizu? Ez dakit, nire amak esango zizun, txikitatik hasi nintzela hor kazetari kontuekin, horrebiltzen zara biztegia kontatzen, eta ez? Baina ez dakit, komunikazioa beti gustatu zait. Eta historia amaitu nuenean irakaskuntzak ez ninduen konbentzitzen, eta orduan ez nekin oso ondo nora jo, ikusentzunezko komunikazioa ikastearekin nuen, eta gero hortik poliki-poliki, ez dakit, karrera amaitu, praktikak egin dituen ETB-en, karrera amaitu, eta, krisiak peto-peto... Harrapatu zentu, ez da? Eta orduan erabaki nuen, pixka bat freelance bezala aztea, eta Palestinara joatea. Baina okerrez banago, Palestinan egon zinen, eta gero Egipton egoteko, Egiptora joan zinen, eta Egipton izan dezu basea edo deitu daitekena, ez da? Bai. Konta zu basea esaten dugunean, edo nola funtzionatzen du, zure eguneroko bat nolakoa da? Zaila da esatea zen, nire eguneroko bat ez da, nire eguneroko bat egunero desberdina ez. Nik ditute momentu batzuk, aste batzuk edo egun batzuk nahiko lasainagoenak, agian ez dakit irakurtzeko edo urrengo koberturak eta prestatzeko erabiltzen ditudanak, e-mailak bidaltzeko, proposamenak egiteko, gure kasuan oso garrantzitsua da irakurtzea. Eta askotan pasatzen dituzu orduak eta orduak, artikuluak, hausnarketa testuak, liburuak irakurtzen, oso garrantzitsua da, ez? Eta beste batzutan nago, bastakit, igual 10 egunetarako toki batera eta ez naiz geratzen egun guztian, ez? Goizeko 6-etatik gaueko 9-etara, zuzenekoak, bideoak, faltsuak, irrati kronikak. Orduan ni pasatzen naiz Ferrariak moduan 0-tik 200era, 200-tik 0-ra, horrela, ez? Denbora guztian. Orduan nire eguneroko bat nolakoa dena saltza pixkat zaila da. Baina normalean base moduan toki batera joaten zarenean, nahi duena da, pixka bat inbertitu behar duzula toki hortan, hau da, hizkuntza, gizartea ezagutzen saiatu behar zarela, eta hor, Egipton ahalegin bat egin nuen pixka bat arabiera ikasteko, gero Egipto niri asko gustatzen zaidan herrialde bada, ze hor, nire egiptologia eta arkeologiare asko gustatzen zait, eta orduan izugarri disfrutatu dut, ez? Oso momentu ezegonkorra izan da politikoki, baina gero Kairo izugarri gustatzen zaidan hiri bada, eta orduan, normalean basea da, zu edozein tokitara zoazela ere, bertara itzultzen zaren toki batez. Eta gero egunerokotasunean ere, zure artikuluak eta reportajeak egin ditzakezu.